Nire izena Maia San Sebastian da, Begia Zinemagintza elkartetik nator eta Fanten Rewind laburmetraia aurkezten dut. Rewind da duela 2 urte jaiotako proiektu bat, pixka bat fantasiazko zinemagintza aprobetxatzen lapidazioari buruzko irteera gabeko arazo bat representatu nahi dugu. Guretzako errepikatzea oso interesgarria da, Euskadiko festival potentenetarikoa da, eta azkenean ez genuen pentsatzen gure kortoa fantasiaskoa bezala kontsiratu leikeela, baina egia esan gero ikusten dugu eta bai. Eta zuek ere horrela ikustea posten gaitu. Eta esango dizute ulertzen da, gustatzen zaizuen, ala zer.